8 urteko alabari bularra ematen nion lotara joan aurretik, eta gau batean, titiak ukitzen ari nintzela nundik eman erabakitzeko, koskor bat nabaritu nun. Ikaratu initzan segituan nabaritu nun koskor horrek zerbait desberdina zeukala. Eta alaba konturatu zen eta ukitzeko eskatu zian. Esan zian, ama, titi barruan trapu batian bildutako kanika bat daukazula dirudi. Bai, trapu bat inda utzi naun kanika bat neukan, bai, bularrian. Min, bizi. Inurriren podcasta, Olatz Merkader eta Inurritegiarekin. Bizi, min bizi. Ta hil arte, bizi. Zelulak dituzu, ugaltzen ari zaizkizu. Podcast hau zuretzako izan daiteke. Zatoz Inurritegira. Bidaia honek negarra, algarak, hotzikarak eta garuneko esgintzeak eragin ditzake. Dogmatiko, moralista, zurruna bazara edota irreberentzia ez badezu gogoko, ez gara podcasta entzuteak eragingo dizkizun albo efektuen erantzule egiten. Bueno, lehenik eta behin, azaldu nahi genizueken zer da inurri. Inurri, intsektu txikitan nekaezin talde bat gara, minbiziaren akonpainamentu eta formazio lanetan dihardugu, ikuspegi feminista eta eraldatzaile batetik. Minbizia lehen pertsonan bizi izan duten pertsonei ahotsa eman nahi diegu, eta bere garaian diagnosia jaso genuenean, entzutea eta ikustea gustatuko litzaiguken podcasta egiteko asmoa dugu. Minbiziaz eta horrek dakarren guztiaz hitz egin nahi dugu, taburi gabe, gure bizitzatik eta gure bizipenetatik abiatuta, adituak ere izango ditugu gurekin. Aukera desberdinak ikusarazi nahi ditugu, eta gure egunerokotasunaren parte den eta isilegi dagoen gaixotasun honen itzalak argitzea da gure asmoa. Eta bai, gu pink baino punk gehiago gara, minbizia ez talako arroxa, minbizia marroi izugarria dalako, baino era berean bizitzaren zati bada. Erditu, hasi, kaka egin edo hiltzea den bezalaxe. Eta gaurko atalean, etzintudan espero, baina orain nire bizitzaren, gure bizitzaren parte zara. Eta bidaia hontan, bidelagun ditut, Iker, Badiola, Naiara eta Mari. Mesedez, aurkeztuko dezute labur-labur zure burua, Ikerrengandik hasita. Kaixo, eskerrik asko, lehenik eta behin, gonbidapenagatik. Bueno, ni Iker Badiola naiz, Euskal Herriko Unibertsitateko Medikuntza eta Erizaintza Fakultateko irakasle eta ikertzailea. Eta ikerketa jarduera horretan, minbizia ikertzen dut. Ni Naiara Ormazabalarin Navarreta naiz, Gasteiztarra eta inurri txikitxo bat naiz oraintxe bertan, prozesu honen hasieran nago eta nire ritmoa errespetatzen ari naiz prozesu berri honetan, oraindik ikasten, bestetaz ikasten ere, eta bizitzan ikasten ere. Bai, ni Marise Araizagirre naiz, Debarra, aurrezitzailea. Niri minbiziak aspaldi arbatu ninduen, baina ontsen, arrasto horiek bidelagun aurrera nijoa eta bizitzan aurrera noa. Inurrizateaz arro, oso arro. Guazen pixkanaka inurri pausotxo horiekin aurrera, sare sozialetan galdetu dugu jendeari zer datorkion burura minbizia hitza entzuten dunean. Eta denek aipatu digute heriotza, sufrimentua, beldurra. Eta iruditzen zaigu, beldurra dagon horrek markatzen digula iparrorratza eta aruntza eman behar ditugula pausoak, eta gehiago ezagutu. Ze askotan esaten da, xomorro lapur bat daukagula, edo borroka egin behar degula, baino zeren kontra borrokatu behar dugu. Orduan hortarako, Udarako unibertsitatean ikastaro bat antolatuzun Ikerrek, todo lo que quiso saber sobre el cáncer y nunca supo a quién preguntar, eta nik onartu behar dizuet, nire zelula tumoraletaz maiteminduta bizi naizela, Ikerrek emandako azalpenak direla eta, orduan zu hemen izateko lujo hori daukagun Iker, labur, esplikatuko diguzu zertan datzan minbiziak? Minbizia esango genuke eta apur bat jarraitu zure maitemintze prozesu hori, zelula horiekin maitemintze prozesu hori, zelula errebelde bat izan daiteke. Hau da, zelulak gure gorputza zelulez dago osatuta, izango genuke eraikin bateko adriluak diren moduan, gure gorputzak zelulak dituela. Eta zelula guzti horiek funtzio jakin batzuk egiteko prestatuta eta programatuta daude. Eta guztiak
elkar batuta egiten dute funtzio hori. Momentu jakin batean, zelula batek salto egiten du kontrol horiek. Eta bere kabuz hasten da, bere bizitza egiten, esango genuke, ezta, modu batean. Egia da funtzionamendu zuzenerako berak hartzen duen bide hori ez dela egokiena. Gero galdera asko daude, zergaiti gertatzen den hori. Hori behar bada, ez dakit, aurrera egin beharreko galdera da, bizitzak berak eragiten duen akatzen gerta aldiren akatzen barruan aurkitu dezakegu. Akats propioak izan aldira edo kanpotik zerbaitek eragindako akatzak. Orduan, apur bat hori izango genuke, ezta? Zelula errebelde bat, bere funtzio, egokitu zaion funtziotik salto egin eta beste bizitza propio bat hartzen duen. Egia da baita, hori, esaten dugun, askotan minbizia beltzez pintatzen dugu eta beste kolorerik izango espalu bezala irudikatzen dugu, baina egia da minbizia bera oso heterogeneoa dela? Bai. Esan dugu zelula batetik hasten dela, ezta? Eta zelula horrek bere baitan akatz bat izan duelako, bai kanpotik etorri zaiolako agenteren bat, edo bere barnean, bere prozesuetan zoriz sortu den akatz baten ondorioz, eta hortik, zelula bakar horretatik, zelula hau zatitzen hasten da, eta 2, 4, 8 horrela masa handi bat sortzen da. Horrela deskribatuta badirudi guztiak izango direla berdinak. Baina behin akatz bat izaten duenean eta abiadura handian hasten denean zatitzen, akatzak pilatzen hasten dira. Hau apur bat hori ere guri ere gertatzen zaigu, ezta? Hanka sartzen dugu eta askotan horrek eramaten gaitu hanka geroz eta gehiago eta hobeto sartzea gainera. Bai, nik jarri izan dute antzekotasun bat makina batekin. Hau da, makina bat dago pieza batzuk egiten, orduan 100 pieza egiten ditu. Eta etortzen da fabrikako arduraduna eta makina hortako langileari esaten dio, 100 egin beharrean 500 egin behar dugu orduan. Eta esaten dugu, orduan kalitateako prozesuak enduko dugu, ezta? Egin ondoren behiratzen duguna banania ondo dauden, ezingo dugu egin. Ez nio, kendu ingo dugu. Hori gertatzen zaio egin batean. Orduan, zer gertatzen da? Akatzak pilatzen doazen einean, zelulak sortzen doazen zelula berriak, ezaugarri berriak sortzen dituzte. Eta azkenean, bere baitan aurkitzen duguna, da tumore heterogeneo bat. Hau da, ezaugarri desberdinak dituen zelula azpipopulazioz eratutako masa handi bat. Hori tumore barruan. Eta gero tumoretik kanpo esango genuke pertsonatik pertsonara desberdina da baita ere. Zergaitik? Pertsonak desberdinak garelako gure artean eta sortzen dena gure zelulak direlako. Kuerdo irrintzila eskatzen nahi naun? Kao, eske... Ikerrek esan du nau, funtsezko iruditzen zait gauza bateatik. Nere esperientzia, Marina, Naiarana, zure lenguzu, Maripilina, Helenena, denak oso ondo daude. Baina zure gorputza zuria da, eta zure prozesua zuria da. Ze garrantzitsua da hori azpimarratzea. Bale, errua, minbizia diagnostikatu digutenen, ez dakit hortan identifikatuta sentitze zeaten, zergatik neri. 1985 hartu nun garrafoiku bata horrek eragin ote dit, hau, erre egin dut, pilula hartu dut, hau, ez dut ondo jan, elikadura ez dut behar adina zaindu, errua, hori da minbizia diagnostikatu digutenok, askotan bizkarrean daramagun zama. Bai, argi dago bizitza utzagatik minbizia pairatzeko aukerak hor daudela. Hori horrela jasan behar dugu, horrela hartu behar dugu. Eta gainera adinean aurrera goazen einean, gure zelulak hainbat eta zaharragoak dira, eta hainbat eta aukera gehiago daukate erruren bat izateko. Izan ere, gure gorputzean, jaioten garen momentutik, hainbat zelula daude gaiztotzen direnak. Baina gure gorputzak mekanismoak dauzka, eta asko, suntxitu egiten ditu, edo gure sistema immuneak akabatu egiten ditu. Baina, tarteka, akatzen gertatzen da. Gure sistema immunea lo dago, edo dena delakoa. Orduan,
bizitzen garen momentuan, ja loteria zenbakiak dauzkagu. Hau da, esan daiteke, minbizia izateko arrisku faktorerik nagusiena bizirik egotea Hori dela. da, hori horrela da. Bizirik egotea eta bizitzan aurrera egitea. Bueno, ez da gutxi. Eta aitatzen zenitun akatsoiek, konpontzen dian akatsoiek, pixkat esan nahi dut, ez dakit keskatzeko ala relajatzeko, baino gutxi gora bera kalkulatu dezute pertsona baten bizitzan zenbat aldiz gertatu daitezken gutxi gora bera? Bai, etengabe, etengabe ari dira akatsak sortzen. Egunean, segurazki badaude, egun baten zehar akatsak sortzen dira gure zelulen zatitze prozesuetan. Baina gure gorputzak mekanismoak ditu. Bueno, ni hor ikastaroan zifra bat bota zenuten, eta ni botatzera noa, porque eske honek ja utzi nindun, 37 milioi aldiz. Bai. Egunean, Bizitza batean. bizitzan. Bai, kontutan izan behar dugu, esan dudan momentuan gure gorputza adriluz eginda dagoela eta adrilu bakoitza zelula bat dela, zenbat zelula ikusten duzue? Gu elkarri begira gaude, zenbat zelula ikusten diegu elkarri? Ez, zelula bakar bat ez gara gai ikusteko. Hortik imaginatu zenbat zelula dauzkagun, gutariko bakoitzak. Eta zelula horiek zatitzen ari dira. Gu jaio ginen gorputza eta orain daukaguna, kentzen baldin baditugu organo jakin batzuk, adibidez burmuina eta besteren bat, ea guztiz edaldatu dira jaio ginenetik. Zelula berriak daude. Jaio gineneko haiek ordezkatu dituzten zelula berdinak daude. Hortaz, atara kontuak zela joan garen gure gorputza berriztatzen. Eta berriztatze prozesu horretan, zelula horiek zatitzen joan dira. Eta zatitze prozesu horiek bilioiak dira. Beraz, akatsak egotea, eta oso perfektua izan da ere, hau da, tasa oso txikiak izan da ere, akatzena gertatu egiten dira. Orduan, zentzu hortan, relajatu gaitezke. Akatsak egongo dira, existituko dira. Gara. Hori da, ez gara perfektuak. Esaten da bizitza akats baten ondorio sortu zela. Agian, ez da, bizitzaren akatsa sortu zuen prozedura berak sortu du minbizia baita? Bai, hor badago baita ere, bueno, joera bat esaten duena gure gorputza zahartzen doa. Da, gure gorputzeko zelula horiek zahartzen doaz, gero eta gaitasun gutxiago izaten doaz. Eta minbizi zelula zer da? Rebelde bat, ez du nahi gaixotu, ez du nahi zahartu. Eske gure zelula rebeldetaz hitz egiten deunen, oso identifikatuta sentitzen nahi, zenik ere ez dut nahi zahartu, ez dut nahi hil. Esplikatuko iguzu adibidez ze estrategia erabiltzen duten gure tumore zelulek bizirauteko? Estrategiak asko izaten dira, eta behar bada bi garrantzitsuenak esango nuke alde batetik mikroingurune tumorala deitzen dena, eta sarri askotan ikerlariok minbizi zelula hiltzera jotzen dugu, eta gaur eguneko tratamenduak ere horri bideratuta daude. Baina hasi gara beste esparru batzuk jorratzen, eta etorkizunean ikusiko ditugu, ez bakarri minbizi zelulera jotzen dutenak, baizik eta bere ingurura jotzen dutenak. Hor, minbizi zelulak, momentu jakin batean, egiten duena da bere ingurua engainatzen du. Oda, seinale batzuk bialtzen ditu, bere ingurunera, deitzen diogula mikroingurune tumorala, eta osasuntsuak diren ehunak eta osasuntsuak diren zelulak, lanean jartzen ditu bere mesedetarako. Oso prozesu ezaguna da angiogenesi moduan ezagutzen dena. Hau da, tumore hori hasten doa eta tamaina handi bat hartzen du, eta tamaina handi horren ondorioz, elikagai eta oxigeno gehiago behar ditu. Beraz, berak egiten duena da, helarazten ditu seinale jakin batzuk hortik igarotzen diren odolodiei, eta odolodi horiek seinalea hartzen dute gorputzeko beste organo batek eskatuko balie moduan, eta hasi egiten dira tumorerantz, eta migratu egiten dute tumorerantz. Orduan, odolodi horiek ingurutik pasatzen zirenak, tumore barrura sartzen dira. Adarkatzen dira, hasi adarkatu eta tumorean sartzen dira. Beraz, tumoreak ja hartzen du oxigeno gehiago eta elikagai gehiago. Orduan, hori da estrategia bat, nolabait engainatu egiten duena tumoreak bere ingurua, mikroingurune tumorala. Eta gero dago, eta orain oso modan dagoena da, sistema immuneko zeluletatik izkutatzeko gaitasuna. Eta apur bat
estrategiak, etorkizuneko estrategiak hortik datoz. Gure gorputzak badu defentsa sistema bat, sistema immunea, hainbat zelulaz, ejerzito batez eratua dagoena, eta izkutatze prozesu hori nolabait apurtu edo desblokeatu eta erakutsi gure gorputzari zelula horiek gaiztoak direla eta eraso egin behar direla. Esnatu gure sistema immunea. Bi esango genuke, bi estrategia garrantzitsuenak edo arazorik gehien ematen dutenak, eta gainera ikuspegi terapeutikotik hortik doaz hainbat. Bueno, ez dakit zuei, baino nei hau irutze zait, darwinismoa bere izaera puruenean, esan daiteke gure minbizi zelula alfak diala? Bai. Eta gure gorputzak hautaketa prozesu bat darwinismoa egiten du, eta hori ondo ikusten da metastasi prozesuan. Metastasia da minbizi zelula masa horretatik, zelula batzuk gai direnean askatzeko, eta gure gorputzean zehar bidaiatzeko eta beste organu batera heltzeko. Eta sarri esaten dugu, da zergaitik da metastasia hain hilkorra, ze metastasi hitzak minbiziak beldurra ematen du, baina metastasiak baita ere, ez? Eta behar bada are gehiago. Eta esaten du, eta zergaitik, azken baten, hor askatu den zelula bat beste toki batera joan da. Gauza berdina da. Lehen esan dugun moduan heterogenoa da. Orduan, masa horretan badauzkagu hainbat zelula ezaugarri desberdinekin. Horiek askatzen direnean eta gure odolodietan sartzen direnean, jada lehenengoko hautaketa bat dago. Hor selekzio bat sortzen da. Zergatik, organu estatiko baten, edo oso estatiko baten, nahiko estatiko baten egotetik, gune oso dinamiko batera pasatzen dira. Non abiadura handiz zelulak igarotzen diren odolodi horietatik. Bertako ezaugarri fisiko eta kimikoak guztiz aldatzen dira. Orduan, asko eta asko, zuntxitu egiten dira prozesu horretan, ez dira gai aurrera egiteko. Gainera, sistema immuneko zelula asko daude odolean. Beraz, beste batzuk ere zuntxitzen dira. Hori pasatu ondoren oso gutxi batzuk helduko dira metastatizatu behar duten organu horretara. Beraz, irten behar dira odolodietatik eta beste organu baten esarri. Eta beste organu baten esartzeak ere, horrek zailtasuna dauzka, ze jatorrizko organutik guztiz desberdina da. Beraz, asko eta asko ez dute aurrera egingo. Azkenan zein gelditu da? Superalfa. Darwinismoa. Gogo eta pertsonal bat. Zelula, minbizia duten zelula horiek eriotza programatuta daukate, apoptosia, hortaz paso egiten dute, bidaiatzea gustatzen zaie, hori gorputza beran mekanismoa da zelula hiltzea tokatze zaion momentuan. Ez ote gara gu ere minbizia daukagun pertsonok hiltzea tokatze zaigun ideia horren kontra errebelatzen. Eta ez algea tematzen gure minbizi zelulak tematzen dian bezala, bizirik irauteko. Bai, oso filosofikoa ez, eta hein batean oso polita. Eta azken baten hor badago zelula bat, dala unitate bizidun txiki bat, eta gu unitate komplexu bizi bat, ez? Eta hor badago horlako parekotasun baten moduan. Behar bada zelulak ez du bere kontzientzia propiorik, baina bai ikuspegi biologikotik egin dezakegu horrelako parekotasun bat. Bueno, eta amaitzeko esan zen duen entzun dizut, Iker, badagola tresna bat, erabat funtseskoa dela Ramon y Cajalen hitzetan, eta mediku batentzako garrantzitsuena dena. Barkatu. Ramon y Cajaletzan izan? Gregorio Marañón. Barkatu. Eske, senyoron izenakin nastu iten naiz. Bai, hau sarri gustatzen zait irakasle moduan, nire ikaslei medikuntzan klaseak ematen ditut, eta nire ikaslei gogoraraztea. Eta egia zen azkenengo urteetan, sorpresa bat, nahiko sorpresa eramaten ditut, ze orain dela urte batzuk lehenekoko gauza esaten nien azan, ez nien zuzenean esaten baizik eta galdetu egiten nien. Jartzen nien Gregorio Marañonen argazkia, eta zein zan hau, eta jendea azte zen mikroskopioa hau eta bestea, gure ikasgaian mikroskopioa erabiltzen genuelako. Eta inok ez zuen asmatzen.
Eta azkenengo urteetan jende askok, ez dakit Gregorio Marañon irakurri duten, edo jada aurrez badakiten. Spoiler egin dien beste ikaskideren batek igual, ez da? Izan daiteke, baina, bueno, guztiak merezi du. Eta zein da erantzuna, aulkia. Aulkian jarri eta entzun. Ez? Pazienteak begiak eta arpegiak dituen pazienteak daude, euren ezaugarriekin, euren bizitzekin, eta ez dira barrakodeak, ez dira zenbakiak, ez dira... Ze garrantzitsua eta ze ederra dan hori, Ez karte terapiak eta prontoterapiako azkenengo generazioko makinak horiek guztiak noski behar ditugu, baino aulkia. Bueno, eta aulki honen bueltan, Naiara, Mari, ze iruditu zaizu entzun dezuten hau? Hemen nago, oraindik txundituta. Bai. Ni ere aluzinatu indet, ematen zuan horrelako konflikto beliko bat, ondanian esplikatzen juten da, ara etortzen da ona, aluzinatu indet, ederra. Bai, eta ze garrantzitsua izango litzateken, jendarteak guzti honei buruz, jakitea, Ikerrek badauka liburu zoragarri bat, nire kimobreinari esker gaur ekartzea astu zaidana, baino el cangrejo de Troya izena du, eta minbiziaren oinarri molekular eta biologikoak aztertzen ditu, eta egia esan, zoragarria da. Bai, zen ez dakigun nola funtzionatzen duen zelula bakoitzak ere, ez? Eta bai, orduan, askotan esaten digute el bitxo, eta benga burrukatu, eta bar, baino benetan dakizunean esaten dezu zeren kontra ari naiz burrukatzen? Niretza baliagarria litzake, pasatu degun ontzate, dan ontzate, azalpen hau jakitia, bai. Gustatu zat asko. Bueno, nola izan zan? Aurrera zelula rebeldeak dauzkagu beti. Claro, eske gu ere zalgea pixkat zelula errebelde. Ni behintzat bai. Bueno, kontatu guzu pixkat, neskak, nik kontatu dizuen nola izan zan ere de egun hori, nola izan zan zuen minbizia dezutela deskubritze prozesu hori? Partekatu nahi bali mazute gurekin. Ni duela 4 hilabete, endaian nengoen amarekin, eta dutxatzen nengoela besapean bulto bat nabaritu nuen. Eta arduan dutxatik ateratzen, amari esan nion, ama, bulto bat nabaritzen dut besapean, eta esan zian, joan medikura bada ezpada. Bueno, kasualitatez, aste asken hortan medikuan neukan analitika batzuk egin zizkidatelako beste gauza batengatik. Eta horreta orduan iritsi nintzenean medikura, komentatu nion, eta orduan ja hortik aurrera esan zian, bueno, bada ezpada ginekologo eta dena. Eta, bueno, hori ekainaren 12an izan zen, eta ekainako 30erako ja medikuak deitu zidan esateko, biopsia eginda dena, esateko hurbiltzeko ara, eta mesedez lagunduta joatea. Orduan, spoiler txiki bat egin zizun orduan. Karo, ja hor esan nuen, uste dut norbaitekin joan barna izela, eta orduan hasi nintzen, momentu horretan esan nuen, bueno, karo, ere biopsia egin ondoren imaginatzen nuen, baina basaude urduri zeren radiologak esan zian, hemen daukazu zerbait ez duala oso gustoko, eta orduan ja hor konturatu nintzen, egoera ezela ona erez, eta hori orduan ja iritsi nintzenean, esan zian hitz potentea bere osotasun osoan minbizia daukazu, bularreko minbizia duzu, eta lehenengo momentu hori, gogoratzen dut, lagun batekin joan nintzen, ama kanpoan zegoen, aitak ezian telefono hartu, nire izpak ere, izan zen pixkat, gaina esaten duzu banoa korrika arutza, eta hori eta esan zian momentu berdinean, bai gogoratzen dut, bera entzuten denbora guztian, eta oso zentratuta nengoen, baina izan zen medikutik atera, laguna begiratu nuen, eta jarri nintzen negar batean. Gainera momentu horietan, esaten duzuna, beldurra nola sentitzen zara, zer sentitzen duzu, zer egin dut gaizki, egia da, hasi nintzela oinez, eta nire lagunak esaten zian, nora goaz nahiera, eta esaten nion, ez dakit, hasi oinez, eta ordan hasi ginen oinez, eta ja bapatean esan nion, venga, bagoa zerbait hartzera, eta pentsatuko dut, familia deitu nola egin dena, baina lehenengo momentu hori bai gogoratzen dut izan zela, bera entzuten, eta ez nintzen kapaz, gestionatzeko ere zer gertatzen ari zen. Gero, ja berak azaldu zidan guztiarekin eta urrengo gunean ja patologia mamariatik deitu zidaten, eta orduan ja hortik aurrera, egia da urrengo gunean ere ez nuela ezer ulertzen, zeren asimilatzeko oso zaila da, esaten dizutenean lehenengo momentuan minbizia daukazu, eta nola gestionatzen duzu hori eta zer egin behar duzun, zeren zalantza pilo badira, metastasia izango dut beste non baiten zerbait, badagola hor momentu bat ez dakizula. Eta beraiekin egon arte, eta froga guztiak egin arte, egia da, horitzapena daukadala, oso urduri, ez jakintasun hori, nola egin dena, Eta egia da, hori, 20 egun pasatu zirela, froga guztien emaitza jaso arte,
eta ja gutxi gora bera jakin arte. Bai daukat horitzapena, patologia Mariara joan nintzenean, esan ziatela, nahiara, honek erantzun ona dauka, kimioarekin, eta konponbidea dauka zureak, ez? Osea, nire kasuan ja, esan ziatenan hori, esaten duzu, bueno, baina bai, saia. Nila pixkat urruti ikusten dut, eta egisa da, behai entzun da, oroitzapen pila bat etortze zaizkit, porque urruti ikusten dut. Ni egisa esan, ja 47 urtekin, menopausia hasiera manititisak oso fibrosua ditut, eta egisa da, ikutzen duan da somatzen duen zerbait gogorra, baina bisetan. Barkatu neskak, ohitura zen eukaten zuren bularrak ikutzeko? Bai, baina ni zerbait somatzen duan. Eta nolanakan konsulta ginekologiko bat, zatik ankistiak eukitzen ditu nobarixuetan, bajunitzanean ustailean konsulta horretara esan nion hasiera batetatik. Aizu jo, somatzen dut bularran gogortasun badakatela. Eta ikutu zian bezala esan zian, ja berehala esan zian, hemen zerbait dago, etzean begiratu ere egin, nire obarixuak hor gelditu zian, ahaztuta, eta bideratu ziaben onkologikora. Eta egin zizkiaten frogak eta bar, eta ia biopsia iten hain itzan bezala, nolabait baiestatzen aizian, hor bazaguala zerbait larrixa. Orduan bueno, ja, hasiera batetik nolabait, ni joan nolabait mentalizatuta hor zerbait zaguala eta etzala ona, baina lasai junitzan, une oro. Eta holaxen hori ustaian egin ziaten biopsia, ia isa baiezkoa ematen, enfermerak ezin zian ziur esan, baina bueno, itxura sakala, eta oporretara joan ginean, eta Frantziara ere bai, kasualidadia. Eta nintzala telefono telefono luze bat ikusi nuan nire mobilan, eta esan eta efectivamente, Mendaroko ospitaletik aizian deika, mesedez joateko lehen bailen, zerbait esan behar ziatela, eta bueno, hartu genuen, maletak egin genitun, eta egunean bertan, itzule ginean Mendarora, eta antxe bertan eman ziaben diagnosia. Esan ziaten bularreko minbizian akala, baina une oro, lasaitasun handixa sentitu nuan, banakixan, sentitzen nuan, bueno, hau gaindituko nuela ere bai. Eta lasi izan zen, gero medikoetara froga guztiak ere bai, abuztuan zer egin zizkiaten, herriko festetan, herriko festaiek hartu nitun, como bueno, igual azkena dia, eta tope ibigin nintzen, gustoa. Hilarte bizi. Bai, dana, osea, juten izango izian frogakitera, eta altxaldean dantzara. Eta ja, emantzia benian diagnosia, argi eta garbi esan zian medikoa. Lasai Mari, honetaz etzea hilko, tania, lasin izten duan gainea, hasieratik, eta ja ipinizioten izena bizenak nire tumoreari, eta horrekin batera tratamendua. Eta ni egisa esan hori, lasai egon nintzen, eta transmititu behar izan nuan ere berrixan nire inguruan, aluzinatu iten zuten, baina ze lasai zauden, igual nahiko inkontziente izan naiz, nire bizitzan ziar, eta gauzako latzaitut, bueno, autokatu zat, eta ingo jo aurre. Nik Mari ere lasaitasunez hartu nuen egoera, ez? Baina egia da froga guztiak izan arte, urduri nengoela ea zer gehiago zegoen edo zer egon zitekeen hor. Baina gero, normaltasun oso zeraman dut, eta gainera, nik uste dut oso garrantzitsua dela hitz egitea jendearekin. Bai. Eta nik lehenengo momentutik lagunei, egun berdinan familiari lagunei kontatu nien ere, eta nik uste dut horrek ere lasaitasun bat ematen dizula aurre egiteko. Zeren nik uste dut inguruan daukagun sare hori oso garrantzitsua dela. Eta nik hori ikusi dudanez, azkenan lasaitasun hori bai izan dut. Ados, nik usten dut transmititzeak lasaitzen duela eta ustu egiten duela ere, ez? Osea, bildurro hori nolabait, ezakit bildurra dan, edo egonezin hori partekatzeak asko laguntzen duela. Ni ere, inongo bildurri gabe ez nuen iskutatu inongo momentutan inori minbizian akala. Eta, karo, esaten dugun hitz beltz hori, ez? Eta gelditzen zian danak, begira, harrituta, minbizia dakat, baina, bueno, ingo diogu aurre, eta jongo gera aurrera. Ikusiko dezute, Santa Audre Lorde daukagula, Santa Audre Lorde da gure jainkosa eta gu gera bere profetak, eta berak ere berdina esaten zuen. Isilik egoteak enau salbatuko, isilik egoteak ez zaitu salbatuko, eta bueno, bizitza eta heriotzaren bildur horren aurrean, badagola hitz egin ezkero, guzti hori eskontzeko eta hori transitatzeko beste era bat, ezta? Orduan, bueno, horregatik guk ere alaxe sinisten dugu, eta gure zelula super alfa horiek bizitzeko behar dituzten baliabideak sortzeko mikroekosistema tumoral hori sortzen duten bezala, guk ere sare hori izan dezakegula inguruan.
Badago, aprobetxatuz, agian ikusten ariko da, minbizia diagnostikatu berri, edo bide hortan, edo froga fase hortan dagoen norbait. Badago zerbait zuek orain dakizuena eta jakitea gustatuko zitzaizuena, aurretik? Bira, ni hasieran bai gogoratzen dut medikutara joaten nintzenan esaten nuela, informazio gehiago behar dut, ez? Baina, orain kontziente naiz, pausoz pauso ematen dizuten informazio hori ze garrantzitsua den. Zeren, azkenean zu iristen zarenean medikura lehenengo aldian, esaten dizute, bale, urtebeteko tratamendua daukazu, gero 5 urte gehiago hormonak. Baina, oraintxe bertan, niri berdin zait gero zer egin bar didaten. Ez dakit nola saldu ondo, baina informazio pilo bat ematen dizute lehenengo momentuan. Niri adibidez, iritsi nintzenan hasi ziren. Nere zelulari izena jarri zioten. Zure zelula ez daki zer da, honek kimioarekin hau eragin hau izango du, gero niri adibidez esan ziaten lehenengo kimio egingo dizugu, gero ebakuntza eta gero radioterapia. Izan daiteke gero berriro kimioa, baina egia da, informazio guztia batera ematen badizute radioterapia, imaginatu esaten dizutela radioterapia, ez daki zenba sesio izango dira. Nik informazio hori oraintxe bertan ez dit balio ezertarako. Azkenean poliki-poliki kimioarena. Orain ja kimioa bukatzen ari naizela, ebakuntza zer egingo didaten. Nik uste dut oso garrantzitsua dela ere ez izatea informazio guztia batera. Eta gero nik bai garrantzi asko eman diot 2 pertsona joatea medikutara. Ni lehenengo egunetik erabaki genuen ama medikutara etortzean erekin, eta gero nera izpan eraita eta horrela kimiotara etortzen dira nerekin. Baina erabaki genuen pertsona berdina etortzea medikutara beti, informazioa ondo jasotzeko bion artean. Zeren nik lehenengo momentutik jaso dut nahi izan dudan informazioa. Osea, nire zelulak edo egiten dute, gainera nik uste dut ere medikuak, hainbeste mediku ditugunez eta burua ez daukazu zentratuta. Bueno, eta gero kimioarekin burua niri den astu egiten zai lagunek eta, bueno, ja barri egiten dugu horretaz, baina, bueno. Eta egia da, nik informazio bat jaso nuen momentu horretan, baina nire amak beste bat jaso zuen. Eta bion artean informazioa bildu genuen. Eta ordan uste dut oso garrantzitsua dela 2 pertsona joatea batera. Bai, eta esan dezuna ere bai, gauza poliki-poliki jutia esaten. Importantia da, porque gainera bidea ez da definitiboa. Ni dakaten esperientziagatik, hasiera baten esan ziaten, eta gero bidea nola joan zan, oso desberdin juntzan, porque eske bilakaera desberdina da. Aurre ikusten da modu batetara, baina gero beste batera ematen da. Eta hoxe, bai, nik ere usten dut hori, eta 2 pertsona joatarena ere bai. Gainera norbera behar du babes bat, ezin du bakarrikan sentitu, dagon tokixan, eta baita ere aipatu nahiko nuke, importantea dela konfiantza izatea. Gauden eskuetan ondo gaudela, zainduta gaudela, nei asko lagundu zian horrek, nire buruarekiko konfiantza ere bai, ez bakarrikan bestekiko, eta zaindua sentitzearena, importantea da. Bai, nik uste dut esan duzuen orain Mari oso garrantzitsua dela ere, zeren gu ez gara dituak medikuntzan. Eta beraiek bai, orduan konfiantza hori eman bar diegu beraiei, ni lehenengo momentutik nire medikuari esan nion, zu jakingo duzu zer egin bar den hemen, zeren nik honen inguruan ez dakit, ni ez naiz aditua honetan. Orduan, zuk esaten baia zu lehenengo kimio, gero ebakuntza, horrela izango da hoberena, zeren zuek ikerketa pilo bat egin dituzue horren inguruan. Orduan, zuek jakingo duzue. Bai, eta sentsazioa da, gainera dana oso koordinatuta dijoala, asko hitz egiten dutela, orduan, ikusten duzu horlakazula ez, aditu talde bat zure zerbitzura, eta konfiantza euki urengan, eta bueno, basaten da bezala xanbalan bota, eta bukatuko da bidaia alako batian, ez? Baita ere esan, Mari, onkologikoan tratatu zutela, onkologikoa hospital monografiko eredu horren sistemaren barruan, Bai. Tamalez, beste bide batzuk hartu izan ditugun gaixok beste esperientzia bat izan dezakegu, nun gure gaixotasunan prozesua kasi jinkana bat bihurtu dan, zentro batetik bestera, eta orduan hori ere aldarrikatzen dugu, ezta? Bai, noski ni oraintxe bertan onkologikora errebisioa joten aizenean egitera, ihartzen dut asko aldia, lehendik onera, bai. Bai, gaixo onkologikok oso behar partikularrak ditugu, oso egoera zaurgarrian gaude, eta behar dugu sistema diseinatuta egotea, bizi behar dugun prozesu gogor horri begira eta gure beharrei begira. Bai, niri profesional horietako batzuk esaten ziaten, bueno, aldaketa badator eta aldaketaren aldekoa gera, baina ezin dugu kalidadea galdu. Hori beti esaten zuten, eta bildur hori bazakaten, kalidadea galduko zala, aldaketa prozesu horretan. Bai. Nik adibidez txagorritxun jasotzen du tratamendua, eta egia da, ikusten duela jendea, ez dut ikusi lehen
lehengo onkologikoa Gasteizen. Baina nik alusinatzen du, miresgarria da beraien lana nola tratatzen gaituzten. Dena, osea, niretzat behintzat, izaten ari da Bai, zentzu hortan, medikuntza arloan eta ikerketa iker hor zuretzako dijoa guztiontzako lore hori, baina nire adibidez tokatu zitzaidan pandemia pixkat pasata, txertoen polemika guztiarekin, eta niri amorru puntu bat ematen zian, ze ikusten ditun guretzako lan egiten duten profesionalak hain implikatuta, eta hainbeste jartze zutela bere aldetik, eta ze eztabaida eta ze polemika, eta denok derrepente bihurtu ginean inmunologo, eta esaten ze galduta gauden gizarte bezala, osea... Hortik, behar bada batzuetan behar izan hori kultura zientifikoarena, ezta? Argi dago, hiritar guztiok ezin garela zientifikoak izan. Baina nik uste dut gutxieneko hezkuntza zientifiko bat garrantzitsua dela. Gaur egunean divulgazio zientifikoa, bai, esango genuke indarra hartzen ari dela, eta gero eta tresna gehiago daude. Euskal Herriko Unibertsitateak berak badu kultura zientifiko katedra oso garrantzitsu bat asko divulgatzen duena. Eta, Euriborra zer den eta sistema operatiboa zer den ikasi dugun moduan, eta ez gara informatikoak, guztiok ez gara informatikoak eta guztiok ez gara ekonomistak, nik uste horrek ere baduela. Eta hori apur bat pandemiarekin eta ikasi dugu. Egia da beste ikuspegi batetik begiratuta, informazio gehiegi dago, eta hor jakin behar da baita ere, zein den benetakoa. Beste temazo bat adibidez, nola komunikatzen dian ikerkuntzari buruzko eta minbiziai buruzko notizia komunikabidetan nigo gogoratzen dut duela gutxi publikatu zala, metastasiak lo gaudenean sortzen diala gehien bat. Klaro, pasan itun 3 gau, orduro esnatzen. Bai, hor nik sarri izan dut kontu handia izan behar dela, batez ere badara magulako azkenengo 5 urteak minbizia osatzen. 2 hilabetero badago albisteren bat minbizia ez dakit nork osatu duena. Bai, eta batez ere aipatu nahi ditut gure aizpa metastasikoak gaina dabiltzala erlojuaren kontra, kasi. Bai. Eta bai izan behar da kontu. Kontu izan behar da, apur bat lenguaren bidetik, pasatu gara, orain dela 10 urte, zer ere ez komunikatzera, eta gure laborategietan, gure zentro akademikoetan, barruan, gure oskoletan sartuta gotera, eta mundua kanpoan zegoen, baina gu ezin ginen kutsatu kanpoko erritmo horretatik, barruan sartuta egon behar ginen, Ramon Ikajalek egiten zuen moduan, bere laborategian sartuta eta emazteak jartzen zion jana atearen kanpoan eta astu egiten zitzaion jatea ere. Ramon Ikajal o Gregorio Marañón? Orangoen Ramon Ikajal. Eta hortik konturatu gara, gizarteari asko zor diogula eta gizarte informatu behar dugula eta horrek gainera baduela garrantzi funtsezko bat. Eta hasi gara sortzen divulgazio tresna desberdina. Eta berehala ezerrez, historia olakoa da, ezta? Pendularra da. Ezerrez komunikatzetik guztia esatera. Eta guztia komunikatze horretan behar bada izugarrizko abiadurarekin eta behar da seriotasun bat eta gauzak komunikatzen direnean testu inguruan jarrita, ikerketa bat xaguetan egin denean argita garbi zen, xaguetan egin den ikerketa bat da, eta hau gizakietara heltzera zenbat denbora eramango duen, gauza horiek esan egin behar dira. Eta hori da, bai zientzialarion ardura, bai kasetarien ardura. Eta hor bien artean apur bat ardura hori gehiago landu behar da. Bueno, zuei, Naiara, Mari, minbizi jaizatiak bizitza eta heriotzan arteko erlazioa ikuspegia aldatu dizue? Zelako galdera potolua. Nik egia esan da, beti etorkizunerako planak egiten ditut. Eta orain bizi dut egunez egun, egia da kimioaren gatik nekatuago nagola, orduan ezin ditut gauza asko egin, baina gehienetan egunez eguneko planak egiten ditut. Aldaketa, ez dakit, nik egia da orain arte beti bizi izan dudala topera, nahiko rebelde izan naiz ni ere, eta orduan uste dut horrek ere eragin didala gaur egun nahiko baikor egotea honekin, Marik esaten zuen bezala nik ere badakit hemendik aterako naizela, eta orduan horrek
eriotza, ez dut asko pentsatu ere solatz, baina bai argi daukat bizitza beste modu batean bizi nahi dudala. Eta estres gutxiagorekin, disfrutatzea gehiago ingurukoekin, telefono alde batera uste askotan, kirola egitea, azkenean egunerokotasun horretan aldudan moduan dena egin izatea. Bai, niri emantzian orainaren ikuspuntua eta zu esan duzun bezala, ez? Beti etorkizunari begira eta gero etzi egin behar duanari begira, bai, gaurkoa pentsatu gabe, gaurkoa goxatu gabe. Eta egisa da, ni ere nahiko bizitza ritmo frenetikoan eraman, eta minbiziak intzian alako baten, geldialdi bat, ez? Eta emantzin aukera gehiago inguruan nakan horretaz disfrutatzeko. Esaten du, bixar hemen ez banago, orain eta hemen, bizitzen ari naizen hau, bizitzen ari naiz, eta bixar auskalo. Eta nik usten dut, bizitzan beste modu batetara kokatu nagoela. Eriotza hor dago, dano pasatuko gera hortikan, baina orain hemen dago zuekin eta goxatuko den momentu hau bixarkua pentsatu gabe. Nik usten dut, bai beste toki batetan ipini nagoela. Bai, ni sare sozialetan egin genitun galdeketan erantzunak eta eriotza etengabe ipatziak ere harritu iten nindu, ze Maitia, hemen danok hilko gea, minbiziakin, ala minbizi gabe hori ez da aldatzen, eta minbizia ez da hor pantalla beltz bat, baizik eta kolore asko ditula eta polikromikoa dala. Eta iruditzeret gaina, eriotzan referente horrek kantzerofobia bat ere sortu dezakela. Bildurra daukagu jakitea, bildurra daukagu entzutea, ze prozesu biologiko den horren atzetik. Bildurra daukagu bure burua ikutzea, ezautzea, ordun. Bai, jende asko ere onkologikora joaten danean edo zer gauzaitu da, akojo nauta dijoa. Bai. Akojo nauta, eske bizitzago hau ekarri badizu, zerbaten gatek izango da eta pasatuko da. Pasatu behar duen bezala, nik usten dut. Nik uste dut ere minbizia hitza tabu hitz bat izan dela urte askotan zehar, eta adibidez niri gaur egun ere gertatu zait, kontatzen duzenean bularreko minbizia duzula jende askok lehen eskutatzen zuen. Eta orduan gu orain beste egoera batean gaude, eta lehen esan dugunez, hitz egiten dugunez, horrek ere aurrera egin du, eta orduan jendea kontatzen dizu. Baina lehengo duela 10 urte jende askok bakarri pasatu zuen bularreko minbizia edo minbizia, ez kontatzeagatik eriotzaren kontu guzti hori ez, hitz tabu hori bere osotasunean ezartzeagatik. Bueno, tabuak aipatu ditugu eta hola hemen hitz egindakoan bueltan pilulatxo batzuk osatu ditugu. Lehenengo pilula, minbizia ez da eriotzan sinonimo. Minbiziakin bizi egiten da, eta horrek balio du metastasia daukanentzako guztiontzako, ze batzutan ematen du minbiziaren errelatua gaixotasuna kakotxartean jarriko dut gainditu degunona dela. Baina minbiziakin bizi egiten da. Hobeto, baino edo okerrago. Ni adibidez, Marik esan duen bezala, inoiz baino biziago sentitzen izan, beldurrak gora bera, gehiago sentitzen nun, denbora gehiago neukan, koloreak, gustuak dana, 100,000 sentitzen nun. Bigarren pilulatxoa, minbizia beltzez bizitziakin lotzea. Minbizia arroxa kolorian eta positibismo toksiko Mr. Wonderful horren eskutik saltzearen kontrakoa gara, baina minbizia kolorez beteta dago, batzutan da marroia, bestetan da arroxa, bestetan da beltza, bestetan gorria, eta horrek geratzeko, konektatzeko gaitasuna baita ere ematen digu. Eta hirugarrena, minbizia beti singularrean aipatzen degula, baina ikusi dugu ze heterogeneoa dan, ze egoera anitz egon daitezken, eta gaixotasuna ez dela errelato bakarrekoa. Beraz, apuntatu hau mesedez ondo, Maipilarri eta Heleneri gertatu zaiona eta zure lengusinari gertatu zaiona, oso ondo, baina hasieran esan dugun bezala, zure gaixotasuna zurea dala eta zure prozesua zurea dala. Orduan, izan konfiantza, hartatze zaituzten profesionalengan, izan konfiantza zure inguruangan eta zure buruangan baita. Zerbait erantziko zeniokete hola pilulatxo honi? Eta bizi. Eta bizi. Niretzat minbizia beti esan dut dala bizia duen mina ez, eta baina bizirik dago, eta ingo diogu aurre, bizitzari egiten diogun bezala, ez? Bizitza bizi, zauden momentuan. Guztizadoz ere, azkenean, ni gaur egun ere konturatzen naiz, minbizia dudanez, ez? Jendeak uste zaitu pixkat kaballito blanko, orduan disfrutatzen dugu ere, gure errebelde momentu horiek ez, esaten duzu, nik hau egingo dut, eta biziko dut hau beste modu batean. Baina nik ere kaballito blanko hori erabiliret eta gozatu dut pila bat, baina ez litzateke oso guai egongo kaballito blanko momentu hori izatea eta elkarrei momentu hori ematea minbizirik izan gabe? Bai.
Bueno, nik azkenik zientzilariaren ikuspegia, behar bada hor bota dugun mezu hori errurik ez dugula izan behar minbizia izan dugulako, hori argi dago. Eta Fuera errua, Errua zutara, ez da zure errua. Gainera, pasatu da, eta orain beste etapa bada, eta beste Bizirik zaude, baby, zelulak ugaltze zaizkizu, jazta, hanka sartuz ikasten dugu. Hori da. Baina bai beste alde batetik, lehen esan duguna, ezta? Ja, loteria badaukagu, zenbaki batzu dauzkagu, baina komeni da baita ere gehiago ez erostea. Eta orduan komeni da bizitza osasuntsu bat eramatea, eta nik uste dut guztiok dakigula zertzu diran lau gauzatxo horiek. Ez da buruz bera lo egitea ilargia agertzen denean da horlako gauza raroa. Bueno. Zerbaitik ez? Dinot hori ez da la Ondo ite baio, karo. Hori ez da la txarra, Hau da, badakigu gutxi gora bera zein den bizitza osasuntsu bat, eta lau gauzatxo oso logiko eta errazak dira. Baina ala eta guztiz ere, relajatu zaitezten, nik ez dut garrafoiko kubata hori hartu, ez dut ez dut hormonarik hartu, 12 urtez edoskitu dut, eta tombola hortan, Bai. bileterik hartu ez dudan arren, ala ere, jaiotzearren zeuskasuna. hori da, jaiotzearren neuzkan bileteekin aski izan da minbizia izateko. Ordon, ados, ez hartu bilete gehiago birian, posible baldima da, eta zuek erabaki, ez da? Hilarte nola bizi nahi dezuten. Bueno, azkenik, inurri pilula batzuk, kit bat osatu dugu, kit apit esaten diogu, kit honi, 4 elementuk osatzen dute. Lehenengoa, autoezagutza eta zure gorputza entzutea ezinbestekoa da. Ikutu aldezu gaur zure burua. Ez? Ikutu titilak, ikutu, ze egunero ez dezu koskor bat topatuko, eta igual gauza batek bestea emango zaitu, eta hor ustet, ikutu zure burua, bale? Bigarrena, kontraeskortasuna. Hau da, positiboismo toksikoan kontrakoa. Oso gutxikin, zaudena, baino asko zokerrago egon zaitezke segundu baten. Orduan, ez dugu Mr. Wonderful jarri nahi, baino ezin dugu itxoin dena ondo egon arte bizitzeko. Orduan, egunero dakasunakin, saiatu zaite, alik eta ondoen egoten. Eta hori izango da, egunero, zerbait desberdina. Hirugarrena, informazioa, maitia, mesedez, entzute baiazu. Koiskor bat nabaritu baizu eta goizeko 3 baldima zaude loin ezin dezula, favorez ez behidatu Googleen. Zenik hori jaindet, eta esateizut, infernuko zuak topatuko ituzula. Orduan, hemen esan dan bezala, pausos pauso. Momentuan, momentuko informazioa kudeatu, eta momentuko erabakiak hartu. Burua oso makiabelikoa da, eta segurazki zure buruan irudikatzen naizen hori, ez da gertatuko. Eta 4. elementua, tribua eta normalizazioa. Danok hilko gea, lasai egon, orduan aprobetxatu, bizikan gaudela, eta konektatu ondokoakin, besarkatu, maitatu, lastandu, eta munduai ostiko bat eman, eta aurreiteko erabakarra hoixe da, konektatu. Gure zelula onberak kolaboratzeko gai baldimaia, konektatu dezakegu. Zerbait gehiago gehituko zeniokete? Usten dut modu politxa dela bukatzeko latz esan dezun guztiarekin, konektatu. Konektatu. Bai, nik ere berdina uste dut. Bai. Bueno, kit apitonekin bukatzen da minbizi, nun mina parentesi artean sartu eta bizitza aske utzi nahi duen podcast honen lehen kapituloa. Danok hilko gea eta zein godeu ba. Hil arte, bizi! Amaitzeko, eskerrak eman kapitulo posible induten guztiai, Mari, Naiara, Iker, kontrolian dauden Xurdina, Julene, Miren, eta guztiai gure Gipuzkoako Foru Aldundiai hauiteko xoxak eman dizkigunai eta Garate estudiotatikan eskerrik asko bihotzez, Olatz Merkader eta Inurri.